Zezuok zenbet nebarre ba izen zarie? Ba, lau mutil, eta neskatu bat. Neska bakarra izen zara, orduan. Orduan zuri tokako jatzun, etzeko beharrak eta hitzea eta zeuri tokako jatzun. Ba, bai. Eta mutilek beste gauza batzuten, bai, orduan ganera, sano markauek izeten ziren neskan zereginek eta mutilen zereginek, ezta? Bai, mutilek usarrenak biek gerran egon ziren. Gudari modun joan ziren? Ez, ba, 18 urteaz Frankok eran zituzen, biek. Gero, bai. Gero, bai. Bai. Sarrena esan etorri. Esan buelta? Ez kendun jakin ez noz hil zan, ez non hil zan, edo zer pase zan. Denporea paseu eta denporea paseu, eta inok ez zegoen erantzurik ematen. Eta ez kendun jakiten nora joan be, eusa jakiteko. Ze, klaro, orduen, Frankona ezin zela ziren, Claro, zuek ona buelta zineten erako ja Franko egoan hemen aginduten. Eta txapelak horri ikusten geduzenan bildurre? Guk ez da pentsen duen zer dala, ez da izkunden ulertan. Eta gero elexan bitartez, jakin gendun, hildala. Zelan izan, edo non izan, ez dakiko zer. Ez zuek gero horren barririk lortu alixen? Zigarralean izan zana bai horia denporea paseute. Ze, claro, Franko keroan ebasanak gero horrek zer egon ziren horren batallon de trabajadores eta horretan ez? Ez horrek soldadizten, 7 urtean zirtu zen besteak. Soldadizke modun, baina, claro, Frankoren agindupean, ez da? Estubenen gerran egon ziren, eta gerra ostean 7 urtean zitu zen kuartelean. Bueno, berak eta beste guztiek. Eta non egon zan, bigarrena? Biturien. Ez, bai, biturien egon zan. Eta denbora horretan, etxera etorteko modurik auki eban edo 7 urte jauzen kanpoan? Ez, akauran zean ja bai, etorten zen.